Sasorik onenean urtean zenbat exhibizio inguru egiten duzen? Exhibizio gordun urtin, asko, urtinez ez, egunin be, egun baten be, hori zereku izen zanien, izurretako kampionatu izen zanin be, neu junitzen hiru parejagaz, bat emonitzen han tabernakuri, da beste bi neurizenien, da beste lobabe itxinitun, arratxinan, Markinoko arratxinan, San Miguel egun izaten hori, Markinoko arratxinako jaizek, da hango izurretako San Miguel egune, da nik ara junbier da hor lobak itxinitun pareja biaz. Berton, hori, bi hor, gero Gerniken bebai, gero zerin hilin egingo nituen, zeibete zibizino bai, hilin, holan, jaizetarako, edo noako deitzezten da, edo noako. Egin jena, Bilbon be, Plaza Nueva esatezako lekuen, deportine ez ere goten da hor, jaizetan be, egun bate gote zan, oin behongo da, deportina, urte biten egon dana haintxebe. Eta, egon dana, bitxorizen be bai. Da, lekiton be bai. Da, edo da nien, jaizetan nien deitzestien, aritopeki euelez ordune auge barrizien da danak ikusi guran, urkiolan be bai, eta, bueno, nunez da leku askotan, baina hiline zeibe prebintzat, bai.